New York Euskadira hurbiltzen da euskararen bitartez. Atzo, Estatu Batuetako hiri honetan Cervantes Institutuak lehenengo aldiz euskarazko klaseak martxan jarri zituen, astean behin eta 3 orduz. Hauxe da Etxepare Euskal Institutuak eta Cervantes Institutuaren arteko kolaborazioaren lehenengo ondorioa. Akordioak gure hizkuntza eta gure kultura, gure helmugatik kanpo sustatzeari lagunduko dio. Hau erakusgarri oso garrantzizko, baina erakusgarri bakar bat, baino ez da, Etxepare Institutuak hilabete gutxi hauetan egin duen lan handi batena. Lan nagusietako bat izan da, Etxepare Institutuak hemendik aurrera lanean aritzeko ezinbestekoak izango dituen sareak antolatzen hastea, erlazio horiek ezartzen hastea. New Yorken euskararen presentzia izan dadin euskaletzeak ere lagundu du. Era berean ahaleginak egiten jarraitzen da hiri honetako unibertsitatearen euskarekiko ikerketen katedra bat sortzeko pausuak ematen ari baitira.